Sartzen gara, musika pixkat, eta gero... Vale, perfecto. Vale? Ondo. Ondo. Venga, naitze. Eskerrik asko. Zeri. Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, 10:00 pasa ditugu. Eta gure gaurko gonbidatua prest dugu, bai, irrati bidez entzungo duzue, baino ikusteko aukera ere Twitch bidez. Sustatuko lagunak prest ditugu. Egunon, Luistxo. Egunon, naitze. Zer moduz? Bueno, pues hementxe berriro ere teknologiaz eta jarduteko, eta kontu batzuk esatera. Hori da, aurreko astean saio berezi bat izan genuen, txorien inguruan eta aplikazio batzuen inguruan hitz egin genuen, norbaitek galdu bazuen, badaki gure webgunean edo sustatu. Bai, sustatu gorretza dauka. Bueno, gure YouTubeko kanalera, Twitchen erakusten ditugu, baina Twitchen bideoak borratzen dira, baina YouTubeko kanalera igotze ditugu, eta han dago. Bueno, berezia izan zen, 3 aurpegi izan ginelako labarriketan, baina nik uste dut beste batzen ere errepikatuko dugula. Lankideren bat, edo akaso beste norbait zerbait garatu duela edola, bueno, ja, azpiegitura teknikoa etzan igarri, baina desberdina egin genuen teknikoen laguntzarekin, eta, bueno, prest daukago beste baterako. Hori da, eta aipatu genuen saio horretan, aipatu, esabezala, egunean behin hasten zala, bueno, eta sakanduko dugu, ezta? Hasi da, martxan dago. Hasi da, eta lehenengo egun hauetan, jokoak bere esango dut, bere popularitateari eusten diola ematen du, 40.000 lagunek jokatu dute jada, astelehenetik ona, eta, bueno, pozik gaude. Babesle bat daukagu denboraldi honetarako, Elkar, liburu, bueno, erosketa bonoak eta eskainiko dituzte, denboraldi amaieran, eta gainerakoak, bueno, beste, azkenean bedratzi aste izango dira ustaila bitartean, izango ditugunak martxan, eta, bueno, pues hortxe, akaso orduan beste finalen bat edo ingote dugun, bueno, hori ikusteko dago, baina, bueno, momentuz martxa honean, egunean behin, gonbidatuta entzuleak jolastera. Primeran, Luistxo, baino datu batzuk ere jasoko zen dituzten, ez da, egunean behinean? Bueno, momentuz, hori, 40.000 laguna ari diala lehenengo aste honetan, eta, bueno, ikusiko dugu. Bueno, primeran. Aipatuta, martxan dagoela, norbait oraindik ez baldin bada enteratu, horixe, martxan dagoela, egun batzuk galdu dituzte ja, baina, bueno, hasi daitezke aurkukoak biltzen. Sarietarako eta, bueno, lehenengo izateko egunero jokatu behar da, baina, bueno, sosketa sistema bat ere badago, eta denboraldi amaierako sari sosketakoak ere egoten dira, eta ongo dira horrengoan ere. Primeran, hori aipatuta, egunen behin hasi dela aipatuta, albistetxo gehiago ere prest, ez da, Luistxo? Bai, eta, bueno, aste honetan komentatuta, bueno, agertu da toki batean, baino gehiagotan, Spotify euskaratuta dagoela. Eta, bai, pues, alaxe da. Hau, bueno, ezagutuko dute, akaso, uste dut jente gehienak, honezkero, dala musika entzuteko gaur egun interneten dagoen plataforma ezagunena, doako entzuketa bat egin daiteke, baina... Mugak ditu. Hori da, mugak ditu, anuntzia sartze ditu etengabean, eta... Ezin dituzu kantak pasa, asko... Bai, hori da. Bai, nik ez daukat instalatuta, Zuk ezagutzen duzu anaitze hobeto ni paino? Bai, pixkat gehixio, bai. Eta ordaintzen ez baldin baduzu lan pixkat ematen du. Bueno,
Orduan, begira, ez dugu aplikazioa erakutsiko, baina Ados. pantalla irudi batzuk bai, Mhm. ikusi dezagun, a ber, partekatuko dut nire pantalla. Bai, batzutan entzun ez duzu, igual momentuan ez duzu nahi kanta bat entzun, eta entzun. Vale, Bai, ikusten da, bai, bai, a bai, ber, bai. esaten diot, bai, teknikoa daukagu atzean, Bai. Jon Lizarazu, eta ikusten dala. Bueno, pues hau da, erabiltzaile euskaldun baten Mhm. zera, eta arratsalde Spotify, on bai. esaten dio, arratsalde batez konektatu zalako, zure Bai. saioak, podcastak ere oso integratuta daude Spotify Mhm. gaur egunean, Bai. eta hasiera, bilaketa, bueno, txukun euskaratuta. Bueno. Duela urte batzuk dago Spotify martxan, eta Mhm. hizkuntza gutxi batzuk, nazioarteko hizkuntza gutxi batzuk bakarrik zeuzkan. Ados. Iaz gertatu zen, urrats bat importantea, eta zen, bueno, marka global honek, Futbol Club Barcelona babestea, bere erakizun, Bai, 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 bai. bere kamisetan, bueno, marka global bada, Barcelona, Bai, Madrid, eta bai, hemengo bai, bai. taldeak ez dakit, baina bai, bai, ez, orduan, Bai. marka global hori, eta horrekin, a ber, Spotify babesten du Barcelona, baina katalanez ez dago oraindik, eta hontzan protesta moduko bat, Mhm. igaz, Katalunian, eta, bueno, babesletza hori hasi izan uztailean, iazko uztailean, eta urrirako Bai. bazegoen katalanez. Ah, begira. Eta nik uste dut, prozesu hori abiatuta, pentsatu zuten, bueno, beste hizkuntza batzutela ere zabalduko da, Mhm. eta astelehen honetan 11 hizkuntza bertsio ireki zian. Hizkuntza bertsioak hola, gutxi gora berakoak, ez, adibidez, Espainiako espainola desbereizten da orain, beste espainol Bai. bereizketa batutatik, arabiraren aldaera desberdin batzuk, baina tarte horretan Mhm. galiziera eta euskara Begira. ere bai. Eta norberak eukitzeko euskaraz ez du ezer egin behar. Bueno, gauzatxo bat bai. Eta da, mugikorra euki behar duzula euskaraz konfiguratuta. Ados. Hori da. Vale. Hau, honetaz Mhm. hitz egin izan dugu aurretik ere, bai. Bai, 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 nola egin eta Bai, hori guztia, bai, egunean bai. behinen ere egin Mhm. genituen testak eta hola, Bai. eta egia esan, erabiltzaile euskaldun gehienok ez daukagu telefono euskaraz. Hori da. Naiz, Bai, bai, naiz bai, eta bai. gaur egunean Android gehienak eta iOSak nola bait Mhm. Aukera moldatu eman. daitezkeen euskeraz jartzeko. Bai, Orduan, bai, bai. Spotify espainolez agertzen bazaizu, oraindik da, zure mugikorra daukazulako gaztelaniaz Espainian, bai. konfiguratuta, baina Mhm. moldatuko zen euskarara. Hemen ikusten dugu beste interfaze bat, eta Bai, hau da, gaztelaniaz geneukan enbukle esate zitzaion bai, funtzio hori bat, da. uste dut, Bai, bai, bai. eta ez dute hola ere itzulpen automatikoz itzuliz, horrela emango Mhm. luke begizta bat da, bere bueltan ematen duen forma Bai, matematikoa edo esango genuke, vale. ez da? Mhm. Edo geometrikoa ez da, baina jo eta su. Ah, vale. Jarri diote, ez? Eta nik egituko nioke eta gar, ez? Barkatu txistea, ez? Orduan, Txistea, txistea. eh, beste irudi bat, ikusi Mhm. ezagun baita ere bilaketa atalera joan ezkero, Ah, eh, generoak ere. bai generoak ere txukun euskaratu dituzte, Mhm. rock eta pop aberrean, bueno, artikulos, naturalago, hola, euskaraz. Orduan, Lan txukuna egin dutela, bai, nik uste dut. Mhm. euskal itzultzaile zerbitzu edo profesional batzuen gana jo dute Mhm. eta hala egin dute. Eta Vale. beste doako bertsioekin dabilen jokalari entzule baten bertsio pantalla erakusten ari gara orain, nola gogoratzen dizun pagatzeko zein behar duzun itzuli Bai. premiumera eta hori ere, iarki hori ere euskeraz txukun eta gainera ikusten dugu erabiltzaile hau Beyoncéren Single Ladies entzuten ari zela argazki Okay. pantalla hau atera zuenean. Bueno, lagunei eta eskatu nizkien pantalla irudi batzuk, Mhm. sustatuko Ados. artikulua ilustratzeko, eta hemen Mhm. erakusten ari garenak Twitch bitartez hauek dira. Eta orain erakutsiko dugu beste bat, bitxia, Bai. bertsio pirata bat ere badago. Ah, vale, vale. Hori Eh, igual interes gehiago dauke, Luisxo. bueno, A ver. bada espada, segura irratia askatzeko
erantzukizunetatik esango dut sustatuko Spotifyren artikulu honetan badagoela modua iristeko horra eta hortikan deskargatzeko. Eta kasu honetan ere aplikazioa egun batetik bestera euskaratu da, ez guztiz, ze egingo dut aldaketatxo bat hemen orain pasatu naiz bertsio legalera eta ikono nagusiak hasiera eta bilaketa eta liburutegia euskaraz daude, bertsio piratara aldaketa egiten dut, eta edukia agertzen da euskaratuta, mezu batzuk, baina funtzioak hasiera da home, bilaketa da search, orduan tarteko zer bat da, baina, bueno, azken baten, bueno, aukera hau ere badago, eta hau ere euskaratu da. Ez da euskaratu, bertsio pirata zen nahi dut, euskaratu dela, ez da euskaratu da web bertsioa, badago navegatuz Spotify kontu batera iristea, eta hor ez dago. Bintzat, atzo begiratu genuen azkenengo gunean. Eta, ez dakit, igual etorriko da. Ze katalana badago, igual lehen bizi da aplikazioan eta gero webunean, ikusiko dugu. Pues hauxe Spotifyren albistea, bueno, pues ondo, pagatu nahi duena pagatu ezala, doako bertsioarekin ere erabili daiteke aplikazioa. Eta, bueno, eta beste aukera bat. Aukera pirata bat ere badago hor, eta aurkitu nahi duenak aurkituko du. Hori da, horixe aipatuta, beste webgune berezi batzuk, ez da? Salto egingo dugu abizenetara. Bai, bueno, hau gaur atera dugune albiste da. Ez da beste munduko ezer. Abizen mapak dira. Bai, bitxiak bueno, erabiltzaile batekin ditu. Ez dakit mundik atera duen. Ez du esaten norden. Sabara delako batek asmatu ditu, webuneak oso simpleak dira, eta erakutsiko dugu, Espainiakoa, Ego Euskal Herri, ez dago Euskal Herriko maparik erakusten duenek abizenik, baizik eta estatuka dijoa, Europako zenbait estatutakoa, eta erakutsiko dugu Espainiakoa, eta berrio partekatuko dut irudi bat. Hemen. Orduan, oso simplea da, Espainiako mapa zuri bat agertzen da, besterik gabe, eta sartuko dugu zure izena Jauregi zara. Bai. A ber, pila bat egongo dira. Eta hor daude kontzentratuta Euskal Herrian eta Gipuzkoan batez ere gainera. Orain, gauzatxo bat, nola idazten dugu Jauregi euskaldunok? Zuk pentsatzen dut txukun daukaz DNI-en G-ukin. Hain lotxagarri. Barkatu gola lotxarazteagatik, baina alaxe aiatze bilatuko dugu eta ikusiko dugu saltoa segurazki, ez dut aproba egin, baina mapan ikusiko dugu segurazki puntu gorri gehiago agertuko diala. A ber. Alaxe da. Wow. Askoz gehiago zarete jauregiak, jauregiak baino. Baina oraindik gehiago gara Fernandez Tarrak. Ikusi ezagun. Bueno, Fernandez Tarrak, hor, danean, Galizian batez ere, eta, bueno, nire horre hongo naiz kasu honetan. Eta, probatu dezagun, kontroletan daukagu beste lagun bat, Ion Lizarazu, eta bere deitura ere. A ber. Bilatuko dut. Eta Lizarazu Tarrak ere, pues, sortxe, Gipuzkoan, Galizine bai, Galizine lehenguzu bat joan zan, eta Madrilera emigratutako bat ere badago, eta Bartzelonan ere bai, eta Hego Espainian ez. Baina, bueno, Lizarazu, behintzat, Frantzian egongo baten bat, Vicente izeneko futbolari ezagun bat egon zan, eta orduan irekiko dut orain Frantziako mapa, utzi dazu segundutxu bat, buruz ez dakit lotura, sustatuko artikuluan egun badago, a ber, bai, espainiozko lotura da mapadeapellidos.eu, eta frantzeseskoa nom de famille, eta orduan frantzesesko mapa bat, eta Lizarazu Tarrik bat dago.
oso Gutxi. gutxi, baina puntutxo batzuk ikusten dira Lapurdiko Bai, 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 bai. kostaldean, Hori eta da. gero besteren batzuk hor banatuta. Mhm. Baina, bueno, pues, beste, Bitxia. hemen, bai, bueno, euskarazko abizenekin gertatzen da, Frantziako frantsesaren eraginez, da frantsesezko ortografiaren eraginez askoz eraldatuagoak Mhm. daudela, ezta? Etxeberri bezalako izen bat idatzi behar Ados. dugu, frantseserara, Frantsesei. eta hor, orain klikatu dut hori, eta Etxeberri frantsesez idatzita, mordoxka bat daude, gehienak Mhm. kokatuta Euskal Herriaren inguruan, baina ikusten da Parisera joan zirena desente zirela, ikusten Mhm. ditugu ere puntu batzuk Tolosa eta Bordele inguruan, eta hola, ez? Baina, bueno, Bai. beste deitura bat, adibidez, Irigoyen, Juan Mari Irigoyen, baina Bai. iparraldeko forma, esango litzateke nik uste dut, H hasierakoarekin, eta Mhm. gero Y bat tartean, probatzen nahi naiz, ez? Bai, Irigoyen, bai, bai. grafia frantsestu batean idazten nahi naiz, Mhm. eta bai, halaxe da, kasu Bai. honetan ere, Lapurdin gehiago ikusten dugu, eta gero, bueno, Frantzia osoan bezala, beti Parisera joandakoak, Bai. hortxe mordo bat, ez? Mhm. Eta, bueno, pues, datu bitxi bat, Bai, bai, bai. Eta, bueno, pues ikusteagatik, mapa, hemen ikusten ari, barkatu, eh, eh, daude, joan gaitezke beste edozein tokitara, pues, Royan Muni, bueno, Mhm. ikusi ezagun erresuma batuan. Erresuma batuan Ah, begira. badago jauregirik, A ver. idatzi du, eta Bueno, badago bat bueno. edo beste. Galesen ikusten nahi naiz puntutxu bat, eta hori da Bai. Galesko hiriburuan. Fernandez Mhm. Tarrak seguro gehiago dela. A ber. Bai. Wow. Bai, Fernandez Tarrak, Dexente, eh? mordoxka bat, eta halako kontzentrazio bat esango nuke dagoela Mila Londresen. seiehun eta hemezortzi Ah, toki, ah, ah, esan du, edo found in toki, bai, bai, hori da. toki koordinatu, bai. Errolda puntuak edo izango dira, eta Mhm. gero, grafikoki errolda puntu baten segun eta zenbat dauden, halako biribila handiagoa agertzen da Hori da. mapa horrean. Bai. Aplikazioa oso simplea da, ez du besterik, baina, Mhm. bueno, niri txukuna iruditzen zait. Eta erakutsiko dugu, azkenengo gauza bat, Bai. non dago, app, hau da. Delako datu guzti hauek, app moduan Mhm. ikusi daitezke, Ados. eta hemen ikusten ditugu, estatuka antolatu ditu, Portugal, Espainia, Polonia, Belgika, Herbeherak edo Holanda, Danimarka, Ez dut Irlanda. ikusten, Luisitxo? Ez da ikusten? Ez. Zerbait egin dute oker, orduan. Erresuma batuko Bueno, igual mapa ikusten ari gara. Bueno, itzultzen naiz zerera, eta, Mhm. bueno, artikuluan hor daude loturak, Espainiako eta Frantziako azertzeko, eta Mhm. bestetara iristeko ere modua, eta jolas ezazue zuen izena Bai. gogoratzen, Bai, bai. lehengusu lehengusinak, nun Non dauden. dauzkazuen, Bai. aurkitzen. Ni dauzkat milioika. Izugarri, Baina, bueno, bai. Fernandez deituta enuen besterik espero. Bai, hala da. Bueno, Luisio, gero ere, izenburukin, abizenekin, guain hasi da ere Instagramen dau, Ander Bai, uste deitzen dela, eta zure abizenaren historia bilatzen du, mapa bat jartzen du euskeraz, eta informazioa ere. ara, Eta pues, oso bitxia da. Bai, enekien, bueno, bai. pista bat eman diazu, gero izten dugunean, WhatsAppetik WhatsAppetik pasatu pasatu behar bezu. diazu esteka, eta artikulu bat idatziko dugu. Bai, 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 Eh? bai. Beak Konforme? aipatzen zuen elkarrizketa batean ere, 2029 arte bazituela abizenak Instagramean partekatzeko eta Aha. bilatzeko, osea que begira. Bai, bai. Eta elkarrezketa hori ere Instagramen bertan saldu da? Loturaren Edo, bat edo badauke, baina aha, bestela vale. Googleen Biali, seguro. bializkiazu Bidaliko referentziak, dizkizut eskerrik informazioa. asko. Bai. Bai, ederto. Lucho, hementxe amaituko dugu. Mila Bai, esker, beste ostegun bat gurean egoteagatik eta hurrengora arte. hurrengo arte, eta abizen gehiagorekin, akaso. Hori da. Bai. Ondo izan. Agur. Agur.